Kaixo lagunok. Jesus auzoaren istorioa ezagutu nahi duzue? Ba, orduan netzu. Orain den laburte asko Jesus Otsoa jaio zen. Eta nola gertatu zen kontatuko dizuegu. Jesus Otsoa Belenen jaio zen. Begira zerua, izarra handia dago. Jesus Otsoa jaio da. Olentzero hori izango dio. Gatxagorriak berria ematera joan ziren. Jesus Otsoa jaio da. Zer gertatzen da? Jesus Otsoa jaio da. Eta Belenen dago Jose eta Mariarekin. Guazen ba! Olentzero eta Mari Domingiz Jesus ikustera joan ziren. Bidean artzainekin topatu ziren. Olentzero eta Mari Domingiz artzainekin jarraitu ziren. Jesus Otsoa jaio da eta Belenera goaz ikustera. Eta parkatera goio. Parkatera joango gara. Olentzero eta Mari Domingiz artzainekin jarraitu ziren. Begira, badago izar handi bat. Jesus Otsoa jaio da. Hiruarrak Belenera joan ziren. Eta bide luza ibili ziren. Eta azkenean Belenera heldu ziren. Nik urrea ekartzen dizut. Nik intzentsoa ekartzen dizut.